Bueno, batuketa esplikatu dizuet, kenketa esplikatu behar dizuet. Eta hor gelditzen gara, bigarren mailan horreino iristen gara, batuketak eta kenketak egiten ditugu. Kenketa, adibidez, problema bat. 25 euli zeuden eta igelak 18 jan ditu. Zenbat euli geratuko dira? Bueno, 25 euli zeuden eta igelak 18 jan ditu. Lehenengo gauza konturatu behar dutena da, jan baditu, gutxiago geldituko direla, beraz, kenketa badela. Lehenengo ariketa hori da. Eta hemen batuketetan bezala, bakoitzak bere bidea aukeratuko du. Izan daiteke hasieratik 10koak kentzen hastea, edo, adibidez kasu honetan, errexena kentzen hasteko 5 kentzen hasiko naiz. Zergaitik? Hemendik kendu behar dudalako eta hemendik kendu behar dudalako. Hemendik 8 kentzen hastea oso zaila da. 10koak puskatu egiten dugulako. Orduan 5 kenduko ditut. 5 kentzen baldin baditut, hemen 20 gelditu zaizkit. Eta hemendik 5 kendu baldin baditut, 13 gelditzen zaizkit. Orain niretzako errexena zein da kentzea? 13 zuzenean kentzea oso zaila egiten zaidanez, lehenengo 10 kenduko ditut. 10 kenduko ditut. Hemendik 10 kentzen baldin baditut, 10 gelditzen zaizkit. Eta hemendik 10 kentzen baldin baditut, 3 gelditzen zaizkit. Eta 3 orain kentzea errexa egiten zait. 3 kentzen baditut, hemendik 3 kenduta 10en lagunak oso ondo menperatzen ditudanez, badakit 10 3 kenduta 7 gelditzen zaizkidala. Eta hemendik 3 kenduta 0 gelditzen zaizkidala. Beraz, denak kendu ditudala. Zenik hauek denak kendu nahi ditun. Danak lehenengo kolpetik enitzan ez gai kentzeko, pausoka kendu ditut. Beraz, zenbat euli gelditu zaizkit? 7 euli gelditu zaizkit. Zenbat euli jan ditu? 5, 10 eta 3. 5 gehi 10 gehi 3, 18 euli jan ditu. 18 euli jan ditu. Eta gelditu zaizkit, 7 jan gabe. Putzuan gelditu zaizkidanak hauek dira.